Kaixo, ongi etorria, goazen lau aldekoak eta zirkunferentziari buruzko errepasoa egitera. Eta hortarako 10 ariketa prestatu ditut. Goazen lehenengoarekin. Jartzen du, identifikatu irudi honetan. Horra, hemen dugu irudia eta esaten digute erradioak zeintzu diren, diametroak eta kordak. Horran, goazen erradioekin. Badakizu erradioa dela zentrotik zirkunferentzia doan zuzenkia. Orduan, hemen zenbat ditugu? Baditugu AO, izango izateke bat, AO, bestetik BO, BO, CO, CO, DO, DO, EO, EO. Orduan, hemen ditugu 5 erradio. Diametroa kalkulatzeko elkartu behar da. Zirkunferentziko puntu bat beste batekin, baina zentrotik pasatzen dena. Horra, hau izango izateke bat, ezta? AC. Horra jarriko dugu. AC diametro bat da. Eta badugu besterik, bai, BE. Hortik pasatzen delako. Zentrotik. Bi ditugu. BE. Orduan, bi diametro ditugu. Eta faltaz ez digu kordak. Hemen zenbat korda ditugu? Bi, ezta? Atik bera, ikusten dezuen bezala, hau da korda bat, atik bera, eta beste bat, detik era. Bigarren ariketan, esaten digute, kalkulatu lau angeluen balioa. Horra, jakin behar dugu, angeluaren balioa, I eta U. Eta 3 gauza dakizkigu. Angelua, 23 graduren osagarria dela. Orduan jarriko dugu angelua berdin. Osagarria zer da? Bi angeluen artean 80 gradu osatzen baditu. Orduan da 80 ken 23. Orduan 67 gradu ditu A angeluak. Goazen I angeluaren gana. Ze ez dakigu, I berdin 32 graduren betegarria. Betegarria da 180 gradu dituztenean. Orduan, 180 kendu beharrezkegu 32 gradu. 158 gradu. Orduan, bi badik dugu. Hirugarrena, U. U angelua zuzena da. Angelu zuzenak badakigu zenbat neurtzen duten, ezta? 80 gradu. Eta bat falta zaigu. Hola jarriko dut. E angelua. Nola lau aldekoa den, lau angeluen batura badakigu dela 360 gradu. Orduan, kendu beharko dizkiogu 3 hauen batura. Orduan ingo duguna da. Kendu eta 3en batura. 77 gradu gehi 158 gradu gehi 80 gradu batutzeitugu eta kendu behar dugu 360. Horan, 3 batura, jarriko dugu, 360, ken 3 batuta, 305. Zenbat ematen du? 55 gradu. Orduan, hemen dugu bigarren ariketa. Goazen 3. bila. Jarriko dugu goian. Zer dugu? Kalkulatu zenbat alde dituen poligono erregular batek. Angelu zentrala 55 gradukoa baldin bada. Orduan, gu dugu poligono bat, horrelakoa zerbait, ez dakigu zenbat alde ditun, angelu zentralak ditu 55 gradu. Zenbat alde ditu? Gu badakigu formula, angelu zentrala, berdin, 360 gradu zati alde kopurua. Orduan, kaso hontan gu badakigu 55 gradu direla. Zer egin dugu? 360 zerbaitekin zatitu dugu. Ez dakigu zenbat aldekin. Nola jakin dezakegu? Hau pasatzen da bidertzen, hau zatitzen, orain alde kopurua da 360 zati 55. Zatiketa bat egin behar dugu. Eta zatiketa honen emaitza da 8. Orduan, zenbat alde ditu? 8 alde. Lortu dugu. Eta galdetzen digute. Poligono honen izena zein den adierazi. 8 alde baldin baditu, oktogonoa da.
eta B ariketan kalkulatu zenbat alde dituen poligono erregular batek angelu zentralak 12 gradu baldin baditu. Formula hau erabiliko dugu berriro. Orduan jarriko dugu. 12 gradu da angelu zentrala. Zer egin dugu? 360 zati alde kopurua. Ez dakigula zen baden. Aldatzen dugu lekuz, n berdin 360 zati 12. 30. Orduan, zenbat alde ditu? 30 alde ditu. Hau izango zateke, gure hemen. Kalkulatu 8 zentimetroko aldea duen hexagono erregularraren apotema. Orduan, hexagonoa. Hexagonak hola dira, 6 aldekoak. Eta beraien ezaugarria, ez da gogoratzen zeaten, da barruan ditula 6 triangelu aldekideak. Dea aldekideak. Eta datua da, hau dela, 8 zentimetro. Orduan, ateratzen badu hemendik triangelu bat, izango da, 8 zentimetro, 8 zentimetro, 8 zentimetro. Apotema da, hau, hemengo hau. Hau, ikusten dezu ez da? Jarriko dut beste kolore batekin. Hau da apotema. Orduan, apotema kalkulatzeko Pitagoras erabili beharko dugu, baina triangelu honek ez digu balio, izan behar du angelu zuzena, orduan hartuko dut horrela. Adibidez. Hemen nola dugu? Hau 8 da, hipotenusa, noski, eta bi hauediak katetoak. Hau zen bada, aldearen erdia, 4. Eta hau izango litzake guretzako apotema. Hemen zentrotik aldearen erdira doan zuzentzkia. Orduan, goazen egitea, badakizue leheneko egin behar dena da, hipotenusa berbi, 8 berbi, hau dela luzena. Eta gero bihasteak, berbi, 4 berbi, gehi A berbi, batu egin behar ditugu. Orduan, goazen berreketak egitea. 8 bider 8, 64. 4 bider 4, 16, gehi A berbi. Orain, pasatuko dugu 16 hau, kentzen. 64, ken 16, jarriko dugu, berdin, A berbi. 64, ken 16, 48, A berbi. Orain, A bakarrik utzi behar dugu. Orain, berreketaren aurkakoa, erroketa da. Eramango dugu, errotzen. Zerbait, bider bere burua, 48. Gertuena zein da? Gertuena da, 7, 7 bider 7, 49. Horan jarriko dugu, 7 zentimetro gutxi gora bera. Bosgarrenean, kalkulatu erronbo honen diagonal txikia. Horrek esan nahi du 24 dela diagonal handia. Jarriko dugu hemen, berdin D. Eta 13 da aldea. Aldea. Orduan, hau osatuta, behar duguna da diagonal txikia. Eta hortarako erabiliko dugu baita ere Pitagoras. Erabiliko dut triangelo, atera egingo dut. Eta geldituko zait horrela. Diagonal handia, 24 bada, zenbat izango da hau? Erdia, ez da? Orduan da, 12. Hau, 13 da. Orduan, hipotenusa da, 13. Eta hemengoa, diagonal txikia, deituko diot D txikia, adibidez. Deitu daiteke B ere bai. Orduan B jarriko diot. B txikia. Nola geldituko da orduan? Hipotenusa berbi, 13 berbi, berdin 12 berbi, kateto bat dela, gehi B deitu diogu, azkenean B berbi. Goazen, berraketak egitea. 13 bider 13, buruz dakizute, ez da? 169, berdin. 12 bider 12, buruz jakin behar da baita ere. 144, gehi B berbi. Batutzen nahi dena, bestaldera, kentzen. 169, ken 144, berdin B berbi. Zenba da 169, ken 144, 25. Horran, 25, berdin, B berbi, berretzen dena, bestaldera errotzen, B berdin, erro 25, eta hau bai. Zerbait, bider bere burua, 25, bost. Bost bider bost, 25. Horren, erantzuna behar dugu. Zenba da diagonal txikia? Hau baldin bada, bost, zenba da 10. Horran jarriko dugu hemen, 10 zentimetro.
hor da, diagonal txikia. Seigarrena. 7 zentimetroko aldea duen lauki bat dugu, eta zirkunferentzia bat marraztu nahi dugu baldintza honekin. Orduan, esate dute, lau erpinak zirkunferentzian egon behar dute. Zein izango da zirkunferentzia horren erradioa? Ez digut esan marrazteko. Galdetu behar dugu, marraztu behar badain badaga egingo genuke. Ez da zaila. Hau izango izateke guetzeko problema bat. Orduan, problema baldin bada, egingo dugu. Lauki bat, 7 zentimetrokoa da, eta erpinak egon behar baldin badute zirkunferentzia hola izango da. Orain ze gertatzen da? Jakin behar dugu zein den erradioa. Erradioa da hemendik, zentrotik, erpin batera duena. Gogoratzen zeat ez da? Hau dira erradioak. Hau, edo hau. Goazen egitea triangelu bat, beti bezala. Atako dugu triangelu bat. Ikusten dezut ez da? Atako dut triangelu hori, handituko dut. Eta goazen ikustea. Guri eskatzen digutena da R. Erradioa. Hipotenusa, gure kasuan. Zen bada hau? Bada, aldearen erdia. Horan, 7 baldin bada alde bat, erdia da 3,5. Eta hau zen bada? Kasu honetan izango da alturaren erdia. Baita ere 3,5. Badakizu hau apotema dela. Orduan, Pitagoras erabili dezakegu, beste bi ariketetan bezala. Orduan, goazen ikustea. R zer da? Hipotenusa. R berbi. Berdin, 3,5 berbi, gehi 3,5 berbi. 3,5 bider 3,5, 12,25. Hemen, berdina, 12,25. Orain, batuketa egin behar dugu. R berbi berdin, 24,5. Berretzen nahi dena, errotzen. R berdin, eta 24,5 erroa. Zerbait bider bere burua, 24,5. Lau bider lau 16, ez gairisten, 5 bider 5, 25, oso gertu dago, 6 bider 6, 36, pasen geha. Hora jarriko dugu, gutxi gora bera, 5. Orduan, zein da erradioa? Jarriko dugu, erradioa, 5 zentimetro. 7. test modukoa da, esaten digute. Esan adierazpen hauek zuzenak ala okerrak diren. Okerra baldin bada, adierazi arrazoia. Hau pixka bat zailagoa da. Baldin bada test moduan ABCD aukeratu egin barra, baina hemen okerra denean esan behar dugu zergatik. Zuzena baldin bada ez da zer esan behar. Horran goazen ikustea lehenengoa. Lau aldeko batek bi diagonal berdin baditu, paralelogramo bat da. Hala alda, aurkitzen bat dugu, akats bat, okerra da. Esango izot okerra bat. Goazen ikustea, dugula trapezio isostele bat. Hemen dugu diagonal bat, eta hemen beste bat. Bi diagonal hauek berdinak dira, eta ez da paralelogramo bat, trapezio bat da. Horran hau da, okerra. Bigarrena, lau aldeko batek bi angelu zuzen baditu, lauki zuzena da. Goazen egitea, jarriko dut horrela, eta horrela, hau angelu zuzena da, hau angelu zuzena da, ze izango da? Lauki zuzena, adibidez, hola isten bada, trapezioa da, beraz, hau ere da, okerra. Errombo batean, aurkako angeluak berdinak dira, hau zuzena da. Bakizut ez da, hola denean, hau eta hau berdinak dira, eta hau ere berdinak. Poligono bat erromboa bada, paralelogramo ere izango da. Noski, zuzena da, hau ere bai. Eskeman ikusten da, ez da. Lau aldeko poligonoak bi motatakoak daude. Paralelogramoak eta trapezioak. Hau ere okerra da. Zergatik da okerra? Izan daitekelako beste mota batekoa, trapezoidea. Hiru motatakoak daude.
Paralelogramoak, trapezioak eta trapezoidea. Orduan, hau ere okerra da. F. Lau aldeko poligono aurrik ez dago. Hora, aurkitzen badugu bat aurra dena, eta nik agantxe marraztuko dizuet. Gora horrela, eta gero hemen ere horrela. Ikusten dezuen bezala, hau ondo egin ezkero, aurra da eta lau aldekoa. Horran hau ere da okerra. Urrengoa, poligono hau erronboide bat da. Bueno, itxura bai, baina behira ze gertatzen den mugitzen badut. Orain hobeto ikusten da. Zer da? Erronbo bat, noski. Orduan, hau ere okerra da. Erronboa da. Erronboa da. Jarrai dezagun. Lau aldeko baten angelu zentralak zuzenak badira, lauki zuzena, erronboa edo laukia izango da. Goazen egitea, jartzen dut horrela, ikusten zuen bezala, lauak dira angelu zuzenak. Eta derrigorrez izan behar du lauki zuen bat, erronbo bat edo lauki bat, begiratu zein dudanik. Luzatzen dut, horrela egiten dut, luzatzen dut, eta hau, ondo eginda, kometa bat da. Beraz, okerra da, ezta? Okerra. Ja badugu beste bat. Bi falta zaizkigu. I. Aurrez aurreko aldeak paraleloak dituen trapezioak badaude. Adibidez, trapezio isostelea. Guaz ikusten isostele bat. Eta esaten digu, aurrez aurreko aldeak paraleloak direla. Hau eta hau, paraleloak dira. Ondo, zuzena. Eta hauek, ez, elkartu egiten dira. Ez dira paraleloak. Ordan, okerra ikusten da, ez da hemen, elkartu egiten direla. Eta azkena, lauki zuzenek, erronboek eta erronboideek dituzten bi diagonalak erdiko puntuan ebakitzen dira beti. Bai, hau bai dela zuzena. Zortzigarrena, P zentroa duen zirkunferentzia marraztu. Horren, P hemen dago. Hemen zirkunferentzia bat egin bat dugu. Baina, R zuzenarekiko ukitzaile izan behar du. Honen ukitzailea bakarrik. Zer distantzia dago P puntua eta R zuzenaren artean? Bueno, balakizue distantziak eta alturak eta egiteko zutak marrazten ditugula. Horren hortarako, hartuko dut hau. Jarriko dut hemen. Txukun. Horrela. Gero hau, honekin, eskuaira edo kartagoiakin, berdin da. Marraztuko dut zuta. Eta orain neurtu ezaket zer distantzi dagoen. 2,4 eta pixka bat gehiago. Horran jarriko dut distantzia 2,55 zentimetro adibidez. Eta, marraztu behar dugu, zirkunferentzia. Horra, goazen egitea. Jartzen dut hemen zentroa, pen, zabaltzen dut zuta hontan, eta horren burira bat emango dut. Hemen azaltzen da. Ikusten duzu, ezta? Ukitzailea da eta zentroa P puntuan dago. Urrengoa. Pentagono erregular bat marrazteko modu bat baino gehiago daude. Nik bat adieraziko dizuet. Eta era hontara daiteke. Hartzen dugu zuzen bat. Goiti bera egiten dugu. Hemen adibidez. Honaino. Jartzen dugu, adibidez, hemen bertan, nahi dugu lekuan, eta graduatzailea. Guk jakin behar du, hemen ikusten duzu ezta, hor gurutzea, baina jakin behar dugu angelu zentrala zenbatekoa den. Orduan zer egiten dugu? Pentagonoa izateko, 5 alde baldin baditu zer egin behar dugu? 360 zati 5. Atatzezegu, 7 35, basoeran, 2. Beraz, 72koa da, orduan, 0-tik 72 arte, hemen da,
irurogeita hamar, irurogeita hamaika, irurogeita hamabi, eta beste bat da, irurogeita hamabi eta irurogeita hamabi, 144, ehun eta berrogeita lau, hor dago. Bi puntuak. Etoen, beste aldera berdin. Jartze dut hor, irurogeita hamabi, irurogeita hamar, irurogeita hamaika, irurogeita hamabi, puntua, eta ehun eta berrogeita lau, hortxe dago. Orduan, 5 puntuak baditut goazen elkartzea, zentroarekin denak, hemendik zentrora, hemendik zentrora, hau ere bai, eta azkena. Orain, konpas sartu eta nahi duzuten erradioekin, zirkunferentzi bat marrazten da, edo ez. Dekiko ditut, puntuak elkartu. Egin daiteke, erauntara edo buelta osoa eman. Baditut 5 puntuak. Orain, bakarrik falta zaiguna da, 5 erpinak elkartzea. Hasiko naiz orduan. Lehenengoa, hau izango litzake, beste bat hemen, beste bat hemen, azkeneko bila falta dira. Hau eta azkena. Hemen dugu pentagono eginda. Badakizue, lehenengo zatiketa egin, angelu zentrala aurkitu eta marraztu dezakegu poligono erregularra. Eta azkeneko ariketa. Goazen hastea. Marraztu bi zirkunferentzia baldintza hauekin. Goazen hastea. 6 zentimetroko erradioa. Orduan, goazen 6 zentimetro jartzea. 6 zentimetro, gutxi gora bera, hemendik horre 12 baldin bada, bane jarriko dut hemendik horra, gutxi gora bera. Hemendik hasiko naiz. 6 zentimetro. Hau da erradioa. Horan, guazen 6 zentimetrokoa egitea. Jarriko torrela, ea ondo atatzen zegun. Eta, ategi naiz. Vale. Hori egin ondoren, zer behar dugu? Zaten dugu. O bat zentroa, hau da O bat zentroa, O bat zentrotik 10 zentimetrora dagoen beste zirkunferentziaren zentroa dago. Horan hemendik 10 zentimetrotara, hor jarriko dut horrela, hemen txea adibidez, hortxe. Hori ze izango da, O2. Bigarren zirkunferentziaren erradioa, 5 zentimetrokoa. Horan hemen jarriko dut 5 zentimetrokoa. Egin daiteke horrela, egin daiteke zentzu hontan, nahi den bezala. Erradio bat hartu behar da. Bagoazen egitea. Zentro hor sartzen dut, erradioa 5 da, etoan, buelta eman behar dut. Eta hor, justu, baina ez naiz atera. Jarrai dezagun. Hurrengoa. Lehenengo zirkunferentziaren ukitzailea eta bigarrenaren ebakitzailea den R zuzena marraztu. Horra nengo dut. Hau ikutzen duena eta bestea ebaki. Hola jarriko dut. Ebakit sartu egin behar du. Hau ukitzuko du eta bestea sartu. Hola, ikutu eta sartu. Eta deituko diogu, hemen jartzen duen bezala, R. Oida, R zuzena. Hurrengoa. Bi zuzenen ebakitzailea den S zuzena marraztu. Ebakin behar du. Bueno, jarriko torrela. Ebakitzen ditu. Hau erresa da. Sartu iten da bietan, eta kito. Ebakiten da. Eta nola dituko diogu, hemen jartzen duen bezala, S.
Eta azkena, bi zuzenen ukitzailearen T. Horrentzako, biak ikutu inbar ditu. Jarriko dut hemen. Eta ikutzen baldin baditu, honei dituko jogu, T, hori jartzen duelako. Urrengoa, bi zirkunferentzien barruan dagoen A puntua kokatu. Bien barruan dagoena. Bien barruan, hau, lehenengoaren barruan dago, baina bestean barruan ez. Zein dago bien barruan? Hemengo bat, hemen jarri behar dugu. Hor jarriko dugu A puntua. Dagolako honen barruan eta honen barruan. Eta hemen B puntua jartzen du. Lehenengo zirkunferentziaren kanpoan, baina bigarren zirkunferentziaren barruan dagoena. Hemen adibidez, hau izan daiteke B. B dagolako honen barruan, eta beste zirkunferentzia honen barruan ez dago. Eta honekin bukatuko genuke errepaso orokorra. Ondo izan, eta beste bat arte. Agur!